Etxean geratzeko esaten digute, baina batzuk lanean jarraitu behar izan dugu. Eta beste batzuk oraindik jarraituko dute, beharrezko neurririk gabe eta arriskoa egon arren. Jarduera oro gelditzeko esan digute. Dena gelditzen da, produkzioa izan ezik. Produkzioaren gelditzea ahalik eta gehien atzeratu dute, bitartean lanpostuetan jendean gaixotzen jarraitu den arren. Etxean geratzeko esaten digute, etxearen goxotasunaz gozatzeko. Baina denon etxeak ez dira goxoak. Guztiek ez daukagu etxe kontsideratzen den lekurik. Ez da hain erraza aterpe batean bilaturik lo egiten dutenentzat. Egun osoan zehar jan dezaketen bakarra jantoki sozialeko plater bat denean. Ez da hain erraza izango pare bat hilabete barru alokairua ordaindu ezin dutenentzat. Osasun krisi hau ez da berdina izaten ari guztientzat, eta bere ondorio sozial eta ekonomikoak ere ez digute denei berdin eragingo. Egoera honen aurretik, konfinamendu baino lehen, pertsona askok etxebizitza arazoa zuten, ordaintzeko ezintasuna, etxegabetzeak, kalean lo egin behar izatea, eta orain problematika hau areagotu egingo da. 2 aste, 2 hilabete, edo ikusiko dugu zenbat denbora lanera joan gabe egoteak, soldatarik ez jasotzeak, laster ondorioak izango ditu. Eta lanpostua modu iraunkorrean galdu duten horientzat, zer esanik ez. Krisi larria datorkigu, eta babesik gabe gaude. Batzuk bestea baino gehiago. Langile klasea osatzen dugunok ez daukagu bermerik. Gure bizitzak geroz eta ezegonkorragoak dira, gure baldintzak okerragoak, eta prozesu hau areagotzen doa. Boterea duten horiek ez dituzten neurri edo erabaki errealak hartzen guri segurtasunik emateko. Gaur egun, etxebizitza bat eskuratzeko aukera ez da berdina guztientzat. Ez da errealki bermatua dagoen eskubidea. Etxebizitza merkatuaren parte da. Merkatuan, merkantziak trukatzen ditugu. Gure lan indarra saldu behar dugu gure dirua lortzeko. Diru horrekin, janaria, eguneroko oinarrizko gauzak eta etxebizitza bera erosteko. Gizarte osoak ez ditu aukera berdinak merkatuan. Ez da diru kopuru berdina ere. Bakoitzak duen lanaren arabera, zure lan indarra zein preziotan saltzen duzuen arabera, gizartean leku baten edo bestean dagokizu. Baldintza txarrak edo onak izango dituzu. Luxua ala miseria. Onartezina iruditzen zaigu, gure lan indarra saldu behar izatea beste jende bate bertatik etekin ateratzeko. Onartezina iruditzen zaigu, bizitzako oinarrizkoak diren gauzak horrela lortu behar izatea. Etxebizitza bat edukitzeko ahalmena, ezen merkatuaren truke dinamikagatik baldintzatua egon beharko, benetazko eskubidea izan beharko litzake. Horregatik, doako eta kalitatezko etxebizitza unibertsala esegitzen dugu guk. Errealki berdina, maila berekoa mundu guztiarentzat. Soilik doakotasun eta unibertsaltasuna lortuz utziko dio etxebizitzak merkatuko beste merkantzia bat izateari. Badakigu proposatzen dugunak denbora eskatzen duela, prozesu luzea izango dela, baina apurka-apurka joango gara. Epe luzerako borroka izango da, baina bidean hobekuntza lor ditzazkegu. Hobekuntza hauek ez dira gure azken helburua izango, erreformak izango dira, baina baldintzak eta aukerak emango dizkigute antolatzen jarraitu ahal izateko. Aldarrikapen konkretua beharrezkoa direla uste dugu, aurrera eramango ditugun borroka esperientzien bidea irekiko digute. Proletargoaren etxebizitza arazoa eta honen baldintzak hobetzeko asmoz, Gasteizko etxebizitza sindikatutik aldarrikapen minimo batzuen tabla osatu dugu. Doako eta kalitatezko etxebizitza baliabiderik gabeko pertsonentzat. Udalaren jabetzakoa diren alokairuen etetea, Eusko Jaurlaritzaren eskutan daudenak eta baita alokabide eta etxebide kudeatutakoak. Oinarrizko zerbitzuen ordainketaren etetea, ura, argia, gasa, egunerokotasuneko kostuen murrizketa, doako garraio publikoa, lehen mailako ondasunen merketzea eta abar. Jabe txiki eta entitate pribatuen alokairuen erregulazioa. Aipatutako guztia lortzeko, gure artean antolatu behar gara, gizartean leku berdinean kokatzen garenon artean. Klaseetan banaturiko gizarteak ez die gure interesei erantzuten. Burgesiaren interesei erantzuten die. Sistema honetan erabakiak hartzeko ahalmena duten horien interesei, kontrol ekonomiko eta politikoa dutenak. Euren interesak gurekiko kontrajarriak daude, haien eta gure artean desberdintasun bat egotea behar dutelako.
botere harreman bat, irabaziak pilatzen jarraitu ahal izateko. Ezin dugu pentsatu, burgesiak gizarte osoarentzat errealistak izango diren aldaketa eta neurriak hartuko dituenik. Eurak soilik haienak diren interesen arabera antolatzen dira, eta guk, proletargoak, berdina egin behar dugu. Datorren krisiaren ondorioak pairatzen eta pairatuko ditugunon artean lagundu eta defendatu behar gara. Gure bizi baldintzen dekadentzia, fakturak edo alokairu ordaintzeko ezintasuna, etxegabetze aginduak, kalean lo egitea, ur berorik ez edukitzea, jaten duguna mugatzea, hurrengo egunean non eta nola egongo garen ez jakitea. Basakeri kapitalistaren aurrean, autodefentsa antolatu behar dugu. Klase elkartasuna antolatu. Gure bizitzen kontrola hartu behar dugu. Gasteizko etxebizitza sindikatutik, prozesu honetan lanean jarraituko dugu. Gaitasunen metaketan, proletargotik eta proletargoarentzat. Doako eta kalitatezko etxebizitza unibertsala. Nada es imposible, todo se organiza.